eta ahozokoan josirik zebilkigun gazna klikatuaren gusto minberan aurkitzen genukeen jardespen existentzialaren zati bat. Oheratu baino lehen, eri artean bihikatu etxegazna zerra fin baten irenstea, ogi posi batez lagundurik, ohitura sakratua bilakatu zitzaidan. Goizeko edozein tenoretan, non nahitik itxultzean, eta aldi oroz egiaztatzen zen gaznaren mirakulua. Bilkuran zehar irudiz lasai jardukitzearen saria bidezen. Kristauentzat, erstura eta dolore frankoren leia zerua zen manera simple eta errebesean. Itxaropen bat, muga hel eta gaindi ezina, leia zaindua. Pentsatzen berean, berregituratze ideologikoak aktibaraziz bihotza uzkail zezakena. Sariarena alderantziz ere irakurtzen ahal zen biztan dena. Astoa, aitzinarazten zuen saldalea izan zitekeen. Kontsolatzen nintzen, neurri batean, bi zangotakoak salbu, astoak abere maitagarriak zirela sinetxiz. Gaznaren jabetasun psikologikoak bazuen oinarri soziokultural indartsua. Urre zuria trumilka ekoizten zen Euskal Herrian. Ikusten ziren, autoko faroen menpean, gaueko horma aborosienetan, gazna salmarkak euneko bazke moldatzen gintuela deiadarkatzen zuten afixak. Beste gaznategi handiak espazio publizitarioak erosten zituen, bazk de karakter omen zen gaznaren goraipatzeko, mesfidantza, violentoa eta naturak goaztatu produktua zela alegia euskalduna garen bezala. Azken hilebetetan, ohartu nintzen harriturik, bazela ardi gazna mota bat kiparle bazke, molekuletan benetako taraka-taraka mintzaira egaldaraziz. Nola deklinatzen zen gazna izugarri horren nortasun agiria? Europako sanotasun neurriei egokitzen zena, Frantziako konstituzioaren 2. artikulua zer erran? Zirudienez, euskaraduntasuna ukatzen zitzaigun garaiotan, merkatuaren sigizaga zirristatzuen artetik gaznak zekarren gure izatearen ondar zigilu zilegia.